Arrastion laguntxoak. Ni Maria naz, badakizue, Jesusen ama. Zenbat ume, gazte eta guraso batu sarien gaur hemen. Badakit zer ospatzeko etorri sarien ona. Nire semetxo Jesus jaioko dala laster. Horrek asko posten hau. Nork pentsauko eban gaur, oindo be, hainbeste urte pasau eta gero, Jesusen etorrerea ospatzen jarraituko zala. Hainbeste kalamidade eta eragozpen bizien duzan orduan, orduko gorabera batzuk kontauko deutzu edaz. Entzun adi. Beitu, ni 16 urte inguruko gazte bat nintzan orduan. Hemen begongo zarie 16 urteko gazteak ezta? Galileako auzo batekoa nintzan. Nekazari familiakoa, pobreak inan, etxean. Eta ni, gure herriko gazte askoren moduan bizi nintzan. Ez genduan ikasketarik. Etxean eta soloan egiten genduan behar. Behin, jangoikoak berba egin eustan. Jesusen ama izatea proposatu eustan. Hori bai ardura handia, ama izatea. Hemen zagozen ama askok badakizue ardura handia dala. Ni, Jesusen ama izateko aukeratu ninduan jangoikoak. Eta nik baietz esan euntzan. Sentidu dozue inoz jangoikoa zuoi berba egiten? Seguru baietz. Ni ez nintzan inor. Ez importantea, ez aberatza, ez ezer. Eta ni jangoikoak aukeratua. Ez neban ulertzen. Baina orain badakit nortzuk diran jangoikoak aukeratzen dituanak. Eta Jose nire ondoan egoan. Niri laguntzen denbora guztian. Nigan konfiantza guztia eukan. Ze gizon ona. Beti nire ondoan. Niri adorea emoten. Leial. Jesus jaioteko zala, Belenera joan behar genduan. Enperadoreak agindutako moduan. Herrian izena emoteko. Bidea luzea zan. Nazaretetik Belenera 150 kilometro egozan, eta ni ez nengoan oso ondo asto gainean joateko. Baina bidaia gogorra egin ostean, azkenean iritsi ginen, eta han ostatua bilatzen hasi ginen. Baina ateak itzita topau genduzan. Inork ez eban gura gu euren etxean sartzea. Pobreak ginen, eta ez geunkan ezer eskaintzeko. Gaur egun be, badakit holan bizi dala jente asko. Batzuk lanbarik eta etxebarik. Beste batzuk urrinetik etorten dira Euskal Herrira lana eta etxea bilatzera. Baina askotan ateak itxi egiten jakiez. Eta kalean geratzen dira. Geu be, kalean geratu ginen. Bueno, kalean ez. Ostalarion batek korta bat itxi euskun. Eta posik beparau ginen. Kortan, astotxo bat eta behi baten beroa, behintzat bageunkasan. Han jaio San Jesus. Abai posa. Astu nituan kalamidade guztiak, eta Jesusen jaiotzaren posa sentitu neban. Orduan, bide barri bat hasi neban. Oso latza batzutan, baina maitasunaren bidea zan. Maitasunerantz abiatu nintzan nire semearen ondotik. Orain, zuok be, ibilbide on bat izan daizuela, eskaintzen deutzuet.
presta ondo Jesusen jaiotza. Bidaia lagun onak izan daizu ezala, nik izan nebazan moduan. Begiak erne. Belarriak adi. Oinak ibilteko prest. Eskuak zabal. Eta bihotz handi bat. Gure ibilbidearen norabidea maitasunerantz joan daiten beti. Jesusek lagunduko deutzue, neuri moduan.